ba, parte hartu izenagatik eta Zumarrako herriaren alde ba goza, hainbat goza egin izenagatik. Eskaintza lehiaketa honen sari banaketari. Kasu honetan orain erakusketa honenaren sariarekin hasiko gara. Saria Luis Mokoroa jaunak emango dio eta kasu honetan irabazlea, erakusketanaren irabazlea Jesus Mari Deba izan da. Eta irabaztea bigarren sariaren irabazlea Fernando Salegi Arategi izan da. Kasu honetan Tere Salegi jasoko du saria. Lehiaketa honetako eta Jose Maria Busque zuzenen honesto horitala garen honetako irabazleak. Bueno, saria emango dute Buska, Alberto Buska, Buska zendean ordezkaria, eta Mikel Sarnoz Zumarrako alkateak, eta irabazlea Jose Manuel Olano izan da. Holanda.